Bai, nazio eraikuntzaren inguruan begiratzen nahi nitzala honuntza etorri aurretik azaldu zait, fitxa bat oso gustokoa dudana, eta da harri jasotzailearen fitxa. Ez da nerea, Arzallusena, baina beak ala esplikatzen ez, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Ezkerra Abertzalea. Da plaza erdin jartzen dute harria. Da Eusko Alderdi Jeltzaleak esaten du, bueno, saiatuko naiz. Zematekoa da, bueno, 75, 100 kilo, 150. Ezkerra Abertzaleak, ez. Gu 300 kilotik gorakokin, astekotan. Eta guk hemen ezautzatu, ez? Leitzarrak baditugu, bi, Mieltxo Salai, eta arek 329 jasota ditu, eta Idoia Etxeberria Gipuzkoarra ere hemen daukagu, arek 164, eta Iñaki Perurenak rekorra intzun, 5 ordun bueltan, 100 kiloko harria jasozun, 1000 bider. Hortza den errekorrak, baina, zu bezatezu eta herri eraikuntzan, da gu ez ginen gai, 300 kilokoa jasotzeko, ez da gutxiek ere. Baina herrigintzan, harri tikiak, 50-koak, 100 kilokoak, 150, zenbat jasoaldi itetuzun, horrek kontatzen du, zenbat kilo jasotzen diran. Eta herri eraikuntzan, horrek esan nahi du, hezkuntzan, edo osakidetza eraikitzeko, edo gizarte babesa, edo azpiegiturak, harria jasotzen jardun behartzala, egunero. Da bakizu ez gertatu dan, dozenaka 1000 kilo jaso ditugula, egunero, arlo diferentetan. 1000 eta 1000 kilo. Da nun dago, 300 kiloko harria, plazan, bat-batean, karo, 150 kilokoa, estatutotxo bat da. Guk, bat-batean, independentzia edo soberania edo autodeterminazioa ekarriko dugu, eta bitartean guk, zertako, altxa behar dugu harria. Hortxego plaza erdin. Ez dute ez da mugiturein, ez dute mugitu harria. Da bitartean, gainentzekoak herria eraikitzen. Hoi da, eraikitzaile izatea. Hori bai, esan beharra daukat. Hainbeste habilidade daukate, berdin gerta daiteke, harri horren ingurua ja belarrez gozita da, baina berdin margotu dezakete, harri dantza bat asmatu, eta esan jaso dutela. Zatik guain, transformismo hontan sartu dira, inork ez ditu ja bereizten, ez zeintzu diran da zertara datosten, ze programa duten, edo ze esan nahi duten, kapaz dira. Harria horre, altxa ez zuten harri hori, baina ez da 150-koare, ez da 50-koare, ez da 75-koare, ez kubikaik, ez zilindrikaik, ez retangularrik, ez zuten ezer jaso. Harri dantza, ikusiko zuen, aurki harri dantza asmatuko dute doinu bat, eta kolore jarri, eta hala, ja, jaso dugu. Ilurtziatzuk eman harria eta aire. Bueno, fitxa horrek erakusten du, batzuk eta besteok zertan ibili gehan.